Kaixo, bideo honek taktik ariketak txosteneko 3. orrialdeko ariketak azaltzen ditu. Gogoratu txostena QR kodigo horren bitartez edo bideoko lehen komentarioan duzuen estekaren bidez lortu dezakezuela. Esaten genuen jakinda erregina zela ematen duen pieza, konprobatu genezakeela erreginak ze laukitan ematen duen sakez, ba? Eta lauki horiek gero banaka ikusi, zeintzutan den sakea bakarrik eta zeinetan sake ematea. Kasu honetan, erregina eta alfila izanik erreginari laguntzen dion pieza, beste gauza bat ere bururatu altzaigu eta da ikustea alfila mugitzen diagonala eta erregina nun zeharkatzen diren. Kasu honetan, lauki honetan, ez ba? Orduan, lauki honetan, erregina egongo da alfila defendatua, konprobatu beharko genduke, erregina horra mugituta gero aurkariaren piezaren batek jan dezakeen. Ikusten dugu ezetz, sake ematea lortu dugu. Goazen hurrengo ariketan, hemen jada alfila eta erregina diagonal berdinan daude, hau izaten da oso boteretsua, eta beltzek ez dutenez puntu hau babestu, sake emate gertatzen den laukian bihurtu da. Berriz ere ditugu alfila eta erregina diagonal berdinean, gaztelaniaz enbateria esaten da, eta gai taktiko moduan edo mate gai moduan holan deritzo, mate gai honi. Zer gertatzen da? Alfilo beltzonek bere dorrari beko hilarako kontrol guztia oztopatzen diola. Orduan, erregina lauki honetara eraman da, erregak ezin du jan, alfila defendatua dagoelako, eta ez du nora mugitu, berriz ere sake ematea gertatu da. Ikusi dezakegu, errege beltza, hemen nahiko atrapatua dagoela, nahiz eta badituen pare bat lauki nora mugitu. Lehenengo ariketan ikusi dugu moduan, konprobatu dezakegu, nun gurutzatzen diren alfila eta erregina, lauki hori da. Erreginaz lauki horretan seguru dagoela ikusita, kalkulatu dezakegu, erregina defendatua dago, lauki hauek erreginak kontrolatzen ditu, dagoen lekuan mehatzatuta dago, eta lauki hau bai peoiak eta bai erreginak kontrolatzen ditu, beraz, sake emate. Hau da beltzen diagonala, alfilak kontrolatzen duen diagonala, eta hemen daude bi puntu non erregina diagonal horrekin mozten duen bere bidea edo nun jarri daitekeen alfilak apoiatzen duen lekuan.
zer gertatzen da jokaldi honekin? Jakea dela, baina zuriek oraindik dituztela nahiko lauki eskapatzeko. Bestalde, ona bagoaz, konprobazio labur baten ondoren ikusten dugu erregeak ez duela nora joan, dagoen lekoa mehatxatuta dago, eta erregina alfilarengatik defendatua dagoenez, xake mate. Hemen zurie dituzte boteretxoa diren alfil bi. Kasu honetan, alfilak laukia murrizten dio, eta alfil honek, beste alfilak, lauki zurietatik duen alfilak, lauki hau kontrolatzen du. Beraz, erregina horra mugituta, erregina alfilarengatik dago defendatua, erregea ezin da lauki hauetara joan, erreginak kontrolatzen dituelako lauki horiek, eta ezin da ez da ere lauki horretara joan, izan dugun moduan, alfil zuriak, lauki beltzetatik duen alfil zuriak kontrolatzen duelako lauki hori. Xake mate. Erreginak zazpigarren hilara kontrolatzen du, errege baltzak ez du ihesbide hori, peoi zuria dela eta alfil zuri badugu erreginari laguntzeko. Orduan esan dugu hau ez dela ihesbidea, ikusi dugu alfilak ze lauki kontrolatzen dituen, erregina hona mugituko dugu, edo mugitu aldugu, lauki horretan alfilarengatik dagoelako defendatua, erregeari xake ematen dio, errege baltzari, ezin da berantza joan, eta beste laukiak kontrolatuak ditu. Xake mate. Berriz ere ditugu, boteretxoa diren alfil bi, lauki beltzetatik mugitzen den alfil zuriak erregari lauki honek oztopatzen dizkio, orduan bururatzen zait, xake hau interesgarria izan litekeela. Xake ematen dio erregari, errege ezin da erregina kontrolatzen duen diagonaletik eskapatu, erregina defendatua dago alfilarengatik, eta ez du nondik ihes egin, xake matea. Hemen, errege baltza ditu bere bi pieza, non apurtxo bat ihesbideak kentzen dien. Lauki horretan alfilaren laguntzaz, xake ematen du, eta konproba dezakegu ez duela nondik ihes egin. Ariketa honetan komentatuko dut ikasle askok, baina benetan askok, pentsatu zutela xake ematea lauki honetan zela, baina ez, zein da ezberdintasuna, xakea lauki honetan edo lauki honetan ematen bitartean, beko lauki honetan ematen badugu, erregeak lauki hau duela. Bestalde, ikusi dugu, ze lauan, lauki hau erregina kontrolatzen du,
eta ez da ihesbidea errege baltzarentzat. Eta azken ariketa, hau ere zaila egin zaie ikasleei, ariketa hau, eta nahiko ikasleek utz egin dute asmatzen, erantzun zuzena. Askok xakea hor edo hemen ematen zuten, baina hor konturatu behar gara, erregeak ihesbidea duela atzerantza. Kontuan eduki dezakegu erregeak lauki hiru horiek kontrolatzen dituela, beraz, errege baltza ezingo dela hiru lauki horietatik eskapatu. Beraz, erreginak xakea eman behar duen laukia ez dago erregaren alboan, bere erregaren alboan, baizik eta apurtxo bat urrutiseago. Zagun dugun bezala, errege baltzak ezin ditu lauki horiek erabili, mugitu den laukian dago defendatua bere alfilaren gatik, xake eman diote, eta lauki guzti hauek ere ezin ditu erabili ihes egiteko. Xake ematea. Honekin amaitzen dugu, edo amaitzen ditugu hirugarren orrialdeko ariketak.